Maroto irik inoiz eskapasarik ere ez. Zatoz Euskal Telera eta orain Netflix eta Prime ere emango dizkizugu. Haze gogoa inoiz erabiliko ez duzun urrengoa zer den jakiteko. Euskaltel. Zer nahi duzu bihar? Salbuespen eta keinu hizkuntza gutxituak ikusezin dira Espainiako Kongresuan. Orain arte ezinezkoa izan da gaztelania ez beste edozein hizkuntza erabiltzea. Ganbera horretako eztabaidetan, osoko bilkuretan edo ekinbideen aurkezpenetan. Bada egoera hori aldatzeko urratsa egingo dute PSOE, Sumar, RC, Euskal Herria Bildu, EAJ eta BNG talde parlamentarioek. Kongresuko araudia aldatzeko lege erreforma proposamen bat aurkeztuta. Horren arabera euskara, katalana, galiziera eta aranera erabili ahalko dira, batzorde, bilkura eta eztabaida guztietan bai ahoz, bai idatziz. Eguerdion guztioi, 12 pasata iritsi da gurean gaur magazinari heltzeko unea. Gaurko honetan hizkuntza eskubideak hizpide. 6 indarrek adostutako idazkian ez dira espresuki aipatzen euskara, galiziera eta katalana. Horren ordez, testuan zehazten da, diputatuek aukera izango dutela autonomia erkidegoren baten ofizialtasuna aitortua duen edozein hizkuntzatan aritzeko. Horrek abagune bat zabalduko luke aranera ere zerrendan sartzeko, baina ez asturiera edo aragoiera esate baterako. Astelenean egin zuten eskola sartzea Ipar Euskal Herriko milaka ikaslek eta gaur hasiko dira ikasgeletara itzultzen Hego Euskal Herrikoak. Ikasturte hasiera horretan Euskalgintzaren Kontseiluak euskaraz ikasteko eskubideari eta ezintasunei erreparatu die hezkuntzaren inguruko azterketa nazional bat kaleratuta. Haren esanetan hezkuntza sistema funtsezko elementua da hizkuntza gutxitu baten berreskuratzen, normalizazio eta biziberritze prozesuan transmisioa bermatzeko bidea baita. Hori kontuan izanik pausoak emateko garaia dela irizten diote eta horren bestez ezinbestekotzat daukate hezkuntzaren eremuko hizkuntza politiketan jauzi bat ematea. Legebiltzarrera joan den lege proiektu horrek euskara gehiago behar duela eta batez ere euskara gutxien dutenari gehiago emateko bideak jarri behar dituela. Uste dugu hezkuntza arloan ere hizkuntza politiketan orokorrean eskatzen dugun jauzia egiteko garaia dela. Nafarroari dagokionean, ezin itxaropentsu agertu eta nere jauziaren ideia hori uste dugu importantea dela. Eta Ipar Euskal Herriari dagokionez, han ere ofizialtasun ezaren zama ikaragarria da. Oraindik ere ikaragarria handia da, erdia baino dezente gehiago bere eskola ibilbide guztian euskararen arrastorik jasoko ez duen ikasle kopurua. Politika eraginkorrak dira behar ditugunak, euskaraz izan behar badu guztion etorkizuna.
Eskola sartza aipatu dugu eta injustu 4.177 ikaslek egin zuten herenegun Ipar Euskal Herriko ikastoletan. Izan ere, 2 urteko aurreko ondoko egunetan hartuko dute lehen aldiz eskolako bidea. Horrendako 4.200 ikasleen langa gainditzea espero dute Senpereko kolegio berrian eta agerraldia egin zuten Seaskako arduradunek atzo. Katialin Elizalderen 82 haurrak beste ikastoletako kopuruei gehituko zaizkie. Astelenean, 4.170 ikasleak egin dute sartzea ikastoletan. Lehertu eginda eskola garraioaren auzia. Garraio enpresak esaten ari ziren zerbitzua kolokan zegoela Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan, eta azkenean atzo arratsaldean hartu zuten erabakia. Eskola garraioko enpresa batzuek gaur ez dute zerbitzurik emango Araban eta Bizkaian. Erabakiak eskola publikoetako 10.000 ikasle ingururi eragingo die. Nerea Garcia lankia dugu kameraren beste aldean Gasteiztik informazio gehiagorekin. Kaixo Nerea. Badirudi ez du arazo teknikoren bat badaukagula, hala ere ikus dezagun jarraian bideo bat gaiaren bueltako informazio gehiagorekin. Eskola garraioko enpresen eta hezkuntza sailaren arteko eztabaidaren ondorioz, 10.000 ikasle inguru eskola garraiorik gabe gelditu dira irailaren 7an. Hau da, eskola lehenengo egunean. Pasaden astean Eusko Jaurlaritzak lizitatu gabeko ibilbideetan jardutera behartzeko nahitaezko betearazpen agindua ezarri zuen. Horrela, enpresa bakoitzak joan den ikasturtean egindako ibilbideetan zerbitzua ematea bermatu nahi du. Zerbitzua bermatu gabe duten ibilbideetan, iazko ikasturtean zerbitzua ematen zuten enpresek bete beharko dute premia hori. Garraio enpresa bakoitzaren kostu erreala ordainduko da eta 6% etekin industriala aplikatuko zaio indarrean dagoen legediak agintzen duen moduan. Horrekin batera Jokin Bildarratz hezkuntza sailaren sailburuak ohartarazi zuen, enpresa horietako batzuen artean jardunbide susmagarriak atzeman dituztela, prezioak itunduz eta puztuz eta lehiaketa publikora ez aurkeztuz. Praktika horien ondorioz aurtengo ibilbideen 30% bakarrik daude lizitatuta eta alde nabarmenak daude lurraldeen artean. Gipuzkoan ibilbideen 80% bermatuta dagoen arren, Araban soilik 17% bete da eta Bizkaian ez da lizitaziorik egin. Garraio konpainiek argudiatu dutenez, Jaurlaritzak ikasturteetan baino baldintza ekonomiko okerragoak ezarri ditu aurtengo lehiaketa publikoan, errentagarritasuna arriskuan jartzeraino. Gainera, argudiatu dute, hezkuntza sailaren aginduari menez egiteko eskubidea dutela. Eskola garraioa ez delako funtsezko zerbitzua. Gasteizen garela bada besterik aipatzeko, irailaren 11-tik 17 nazioarteko magu ospetsuenak izango dira hiriburuan. Nerea Garciak emango dizkigu jarraian xehetasunak. Aurten magialdiaren 35. edizioa izango da. Urtero jaialdiak Gasteiz magiaren hiriburua bihurtzen du, eta nazioarteko mago eta artista ospetsuenak erakartzen ditu. 2023ko edizioan 40 mago inguruk parte hartuko dute.
Italiatik, Argentinatik eta Japoniatik besteak beste iritzitakoak. Magialdiaren antolatzaileek balioan jarri dute jaialdiak izan duen bilakaera. Izan ere, Japoniatik etorriko dira Gasteizko jaialdiari buruzko erreportaje bat grabatzera. Nosotros siempre hemos considerado que hay veces una idea equivocada de que la magia está siempre relacionada con los niños. Nosotros damos espectáculos para adultos, para niños, para familias, pero sí que creemos que dentro de la programación tiene que haber un espectáculo especial para los niños. Siempre traemos referentes de la magia infantil, porque no se trata de que cualquier mago sirva para hacer magia para los niños. Magialdia irailaren 11an hasiko da eta 17an igandean amaituko da. Hala ere, asteburu honetan lehenengo ekintzak aurrera eramango dira. Larunbatean ikuskizun bat egingo da eta umeentzako lehiaketa prestatu da. Astelehenean programazio ofiziala hasiko da eta horrekin batera ikastetxeentzako ikuskizunak. Hainbat ikastetxe Federico García Lorca antzokira hurbilduko dira erizmagoa ikustera. Astelehenean eta astean zehar egingo dira magia hurbileko ibilbideak Erdi Aroko hirigunetik. Hau da, 30 minutuko magia ikuskizunak. Asteartean berriz 7 eta 12 urte bitarteko umentzako tailerrak hasiko dira Bibat Museoan. Eta Florida Zinema Aretoan proiekzioak antolatu dira Zineforum Gasteiz ekimenarekin batera. Asteazkenean aipatutako ekintzaz gain, ikuskizun dibulgatzaile bat egingo da Emozioen magia lelopean. Ostegunean hain famatu diren erakusleioko ikuskizunak hasiko dira Gasteizko erdigunetik, eta asteburuan zehar zenbait gala antolatu dira nazioarteko magoen presentziarekin. Amaierako galak itziko du magialdiaren edizioa. Eta orain bai Gasteizekin konexioa berra hartutan Nerea aipatzea nola irailaren 10ean korrelaren 2. edizioa izango den hiriburuan lasterketa hau solidarioa da, ezta? Hala da, bai, Karol, eguerdion, igande honetan korrela, lasterketa inklusiboaren 2. edizioa izango doa, aipatu duzunez, eta lehenengo 700 izen ematek korrela 2023ko kamiseta ofiziala jasoko dute. Adela Araba elkarteak antolatzen du eta alboko esklerosi amiotrofikoaren inguruan sentsibilizatzea eta Arabako gaixo eta euren familien berrei erantzuteko funtsak biltzea da helburu nagusia. Jamendo.com Ondo da, Nerea, bada informazio honekin hemen utzi behar dugu gaurkoz konexioa, mi esker eta hurrengora arte. Mi esker zuei, aio. Eta Gasteiztik Iruñera, legegintzaldi berria hasi zenetik Iruñeko alkateak bi obra esanguratsuren ezbaia piztu du lehendabizi Gurutze enparantzako parkinan eta orain Sarasate pasealekuan. Bi proiektuak biltzen dituen azaleran zuhaitz handi asko dago eta horrek zer esana eman du Zabalguneko auzokideen artean momentuz lehendabiziko obra aldi baterako geratu bada ere, Sarasateren erreforma dago orain auzitan eta oposizioak obraren txosten gehiago eskatu dizkio UPN-eri. Kristina Ibarrola, Iruñeko aginte makila hartu duenetik, bi obra polemikorekin hasteko nahiari ekin dio. Lehendabizi, Gurutze enparantza. Bertan, parkina egiteko intentzioarekin esitu zuen ingurua, baina auzokideak antolatu eta parkinaren kontran martxan jarri zirenez, aldi baterako bederen geldiaraztea lortu zuten. Gogora dezagun plaza horretako ondare naturala oso handia dela. Duela 70 urte landatutako zuhaitz erraldoiak daudela bertan eta Zabalguneko arnasgunea dela.
Bada orain, Iruñeko alkateak beste obra polemiko bati ekiteko asmoa adierazi du. Iruñeko Sarasate pasealekua. Non berriz ere, zuhaitz erraldoien ondare handi batekin egiten dugun topo. Pasaden legealdian, laukoak bultzatutako obra hori, Navarra Sumak, PPk eta UPNren koalizioak bereganatu nahi izan zuten proiektu baten bidez, non zuhaitzen mozketa kolokan zegoen. 4 urte beranduago, proiektua harrartu nahi du Ibarrolak. Ni uste dut Sarasaten daudela oso ongi zuhaitz horiek, zeren uste dute zonalde berde bat eta hor egon daiteko oso gustora, eta orduan hori kentzea da pixkat pena, baina bueno. Hori, ez da beharra igual, ez dakit. Bai, ez horrenek egin dute nahi dutena, baina bueno, baina hori dago iritzia. Bueno, hemen da zemento eta zemento. Momentuz, Iruñeko zuhaitz handitzen etorkizuna kolokan dago. Baina gogora dezagun UPNek minorian gobernatzen duela udalean, eta gehiengoak azken obra honen txosten gehiago eskatu duela. Udalak deituta elkarretaratzea egin dute asteazken arratsalde honetan Hondarribian astelehen gauean jaietan gertatutako 2 eraso sexista salatzeko. Hala jaietan denak ez duela balio nabarmendu du udalbatzak. Egoera hala indarkeria matxistaren bueltako datuak zabaldu dituzte Nafarroan eta joan den uztaila indarkeria matxistaren hilabeterik txarrena izan zen. 205 salaketa jaso ziren, erdia baino gehiago indarkeria fisiko eta psikologikoagatik eta horietatik 55 sexu indarkeriagatik. Zehazki, Nafarroak 1180 salaketa pilatu ditugu urtarrietik uztailera bitartean. Nafarroako uztaileko emakumeen kontrako indarkeria matxistaren salaketa datuak eskandalugarriak dira. Estatistiken arabera, uda violentzia gehien pairatzen omen den urtaroa bada, Sanferminek ere badute eragina. Nafarroako emakumeen aurkako indarkeriagatiko polizia salaketen txostenak erakusten duenez, uztailean salaketen 142 hiriburuan izan dira. Uztailean aurkeztutako salaketak 205 dira. Foru erkidegoan azken urteetan hilabete batean erregistratutako prozedura kopururik handiena. Indarkeriarik salatuena indarkeria fisikoa da oraindik ere. Horrek agerian uzten du indarkeria fisikoa dela gehien bat indarkeriatzat hartzen dena, eta beraz, salatzeko errezena dena. Uztailean 105 salaketa aurkeztu ziren indarkeria fisiko eta psikologikoagatik. Salaketen ia erdiak. Bertze 18 salaketa indarkeria psikologikoagatik. 37 salaketa babes agindua urratzeagatik eta bertze 45 salaketa sexu indarkeriagatik. Azken horietatik 11 biktima adingabeak dira. Bukatzeko urtarrietik uztailera 1180 salaketa jarri dira indarkeria matxistagatik. Nafarroak hausnarketarako tenore hartu beharko du orain. Gizarte arloko gaiekin jarriki motela eta oztopoz betea izan da Irunen eta Hondarribian alarde parekideen alde dauden gizonek eta emakumeek egin behar izan duten bidea. Aurrera urrats bakoitza lorpen handi bat izan da eta aldeko keinu apalenek ere esanai aski berezia izan dute bihar berriro berrituko dute usadioa Hondarribian alarde eguna baita. Urteroko moduan, han izango dira Jaizkibel konpainiako kideak alarde abiatu aurretik desfilatuko duten ohiko eran Andreak ere onartuko dituen alarde baten aldeko aldarria ozentzeko era horixe den konbentzimenduarekin berriro goizeko 8 jota abiatuko dira. Gainera, inoizko babesik handiena jasoko dutela espero da Udane Arbeo. Bihar alarde eguna izango da Hondarribian eta egun historikoa. 26 urte igaro dira emakumeak kalera irten zirela alarde parekide bat lortu nahian. Jaizkibel konpainiak alarde publiko parekide eta bakarra nahi du. Ez du alarde baztertzailerik onartzen eta bidea oztopoz betea izan bada ere lorpen handiak izan dituzte. Ostiral honetan goizeko 8etan hasiko dute alardearen aurretik Jaizkibel konpainiako kideek eta inoiz baino babes handiagoa jasoko dutela aurreikusten da. Izan ere alkatetzan aldaketa izan da justo urten Hondarribian, Abotxanitz dago orain indarrean, urteetan eaiota egon denean. Jeltzaleek urte guzti hauetan ez diote harrerarik egin Jaizkibeli, baina udal aldaketarekin aurreratu dute bi desfilei harrera egingo diela Abotxanitz plataformako Igorren Paran alkateak. Bere lehen alartea izango da biharko alkate gisa.
Udalbatzako gainerako zinegotziei ere eskatu die bi autoei txalo egiteko. Ezezkoa erantzun dute EH Bilduko ordezkariek. Jaizkibel konpainiari historian lehenengo aldiz Hondarribiko udalak egingo dion harrera ofizialan egongo dira zinegotzi subiranistak, baina alarde baztertzaileari ez diot harrerarik egingo. Harrera egiteak jarrera matxista baten konplize izatea dakarrelako. Alardeari normalean Elizako atarian egiten zaio harrera, kale nagusian. Antxe egongo dira udalbatza eta diputazioko ordezkariak. Gainerakoan Jaizkibeli babesa erakustera joaten diren ordezkari eta eragileak Emakunde eta Euskal Autonomia Erkidegoko ararteko tartean udaletxeko arkupetan egoten dira, han espero dira aurten ere. Gipuzkoako Aldundiari dagokionez aurten ere harrera egingo dio. Ez da lehen aldia, EH Bildu agintan egon zela 4 urtez harrera egin baitzien Jaizkibeli. Baina EAJko aldun nagusi batek harrera egingo dion lehenengo aldia bai izango da biharkoa. Eider Mendoza diputatua Hondarribian izango da bi desfilei harrera egiten. Eta Gipuzkoako Foru Aldundiak ere mugimendu bat egin nahi du, xumea, biak ikusiaz Eliza atarian. Urteroko moduan jendez beteta egongo da kale nagusia, eta ikusi beharko da zein giro izango den. Jaizkibel konpainiaren aldeko oihu asko izango badira ere, tartean izango baitira alarde baztertzailearen aldekoak. Honekin politika arlora salto, Alberto Núñez Feijóo PPko buru eta Espainiako gobernuako presidente gaiak jarduneko gobernuari eta sozialistei dei egin zien atzo Carles Puigdemont Generalitateko presidentoiak inbestidura babesteko planteatu duen xantaiaren aurrean atzera egiteko. L'abandonament complet i efectiu de la via judicial contra l'independentisme i els independentistes. Això és a l'abast del Parlament espanyol a través d'una llei d'amnistia que inclogui l'ampli espectre de la repressió iniciada des d'abans de la consulta del 9 de novembre del 2014, però també és responsabilitat del govern en funcions. Tarteka amnistia aipatu dugula, Ipar Irlandako gatazka armatuaren garaiko hilketen akusatuek amnistia jasoko dute. Horiei buruzko ikerketetan kooperatzen badute Erresumatuko Komunen Ganberak atzo eman zion oniritzia lege proiektu horri, eta horrek praktikan auzipetzeak preskribatzea ekarriko du berekin beste hainbat ondorioren artean. Gauzak horrela kultura arlora salto, datorren ostegunarekin iraiak 14 itzuliko da musika zuzenean telebista saioa, 11 telebistara eta ikasturte berriak musikaren munduan dakarrenaz jabe izan gaitezen. Kameraren beste aldean dugu Koldo Otamendi saioko arduraduna. Eguerdion, Koldo. Eguerdion, Karol. Tira, aipatu legez, datorren astearekin izango da bueltan musika zuzenean saioa, 7. denboraldia dugu hau, ezta? Halaxe da, 7 urte hasi ginela ja honako saio egiten, Euskal Herriko
musikaren inguruko saio bat Amerika Telebistan, eta esan bezala, irailera 14an bueltan gara, material berriarekin, elkarrizketa berriekin, eta hainbat sekzio berriekin ere. Eta, Koldo, konta guzu, zein erronkekin abiatzen da denboraldi berri hau? Bueno, esan daiteke erronkak direla saioa hasi zen garaiko berdinak, ez? Euskal Herriko musik eszena aberatsa eta anitza da asko, eta gure saioaren bidez saiatzen gara hori guztia gure ikuslegoari helarazten, ez? Astero elkarrizketak osatzen ditugu, musika talde berriak ezagutzen ditugu, batzuk hasi berriak, beste batzuk ibilbide handiko taldeak, beti ere aitzaki hartuta disko bat, edo gira bat, edo zein nola soporte ateratzen dela berria, kantu berrien inguruan beti ere, gure elkarrizketak osatzen ditugu, ez? Eta bide horretan, hurrengo astekoa 229. saio izango da. Bai ez, beraz, oraindik musika zuzenen saioa ezagutzen ez duenarentzat hortxe ez, azalpena apur bat zerekin topa daitekeen, eta denboraldi berriko zenbat ataletarako dagoeneko ez, lanean izango zarete, agian batzuk tira grabaketak ere eginda, zein tokietara eramango gaitu musikak oraingo honetan? Bai, dagoeneko hasi gara, denboraldi berriko edukiak grabatzen, Lasarten izan gara, Pagolan izango gara laster, Iruñean eta beste hainbat tokitan arituko gara. Hurrengo asteko talde protagonista Feline talde izango da, Gernikatik eta jantzu disko berria besapean, hori izango da 229. saioaren eduki nagusia, eta hortik aurrera Durangoko azokarako bidean argitaratzen diren diskoi erreparatuko dugu nagusiki, hemendik abendura bitartean. Uzta oparoa da, orain irailetik aurrera horrena diskoanitz argitaratzen dira Durangoko azokara begira, eta horik izango da segurazki gure hurrengo atalen protagonista nagusiak. Elkarrizketa mamitsuak dira gureak, lasai hartzekoak dira, 20 minutuko elkarrizketak dira, non taldearen nondik norakoa ezagutzen ditugun, noiz sortu ziren, zen musika klase egiten duten, zeintzu dira taldekideak, zeintzu dira berain eraginak, zuzeneko emanaldiak, eta guzti horrekin beti ere musikaren protagonismo handiarekin, ez bai bideoklipak, guk geuk lokaletan grabatzen ditugun kantuen bidez. Saio bederra dela usten dut, zer esango dinik eta batez ere musika berri ezagutu nahi duenarentza segurako erakusle joa hemen Amerika Telebistan. Hortze gonbita ez, saioa ikusleek ikusteko, eta saioaren ondik norakoak aipatuta bai esatea, azken urtetako urtegi berdinan itzuliko dela, ez da? Balaxe da, ostegunero, gabeko 10:00 aurrera, ordu erdiko saioa, musika zuzenean telebista saioa, eta bertan esan bezala gaur egun. Euskal Herriko entsegu lokaletan gertatzen ari dena, pantailetara ekarri nahi dugun. Era berean, nahieran ere ikusi daiteke saioa, maika.eu satari digitalean, bai eta hainbat sare eta plataforma digitalen bidez ere. Ondo da, Koldo, informazio guztionekin hemen utzi behar dugu gaurkoz konexioa izango gara, datorren asteko ostegunera, mila esker gurekin tartetxo hau hartzarren, eta horixe, hurrengora arte. Mila esker zuei. Eta honekin heldu da gurean gaur magazineko lehen atalaren bukaera, eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko, laster gara bueltan. Lau aktorek eta antzerki zuzendari batek udako aste bat pasatzen dute etxe zahar batean antzeslan bat entzaiatzeko. Egun horietan, neskak elkar ezagutzen eta pertsonei bakoitzak bere bizipanen berri ematen du. Maitasuna, edertasuna, fedea, adizkietasuna, heriotza. Jende askok esan digun gauza bat dela pelikula ikusita gero gogo geratzen zaizkiola pelikula bizitzeko, gurekin egoteko. Orduan nik uste hori oso polita dela, ez? Itxaso Aranak zuzenutako filma abuztuaren 25ean estrenatu zen. Barbara Leinek, Irene Eskolarrek, Itziar Manerok, Elena Eskerrok eta Arana Berak protagonistak gorpuzten dituzte. Pelikulak dagoeneko harrera ona izan du. Lehenengo astean jende asko joan zen zinemara, eta bigarren astean gainera jendea gehitu egin da, orduan horrek oso positiboa iruditzen zaigu. Pelikulan 7 egun igarotzen dituzte errota zahar batean, eta errodajea soilik 15 egunetan egin zuten. Baina oso zainduta sentitu ziren besteak beste. Bai,
Egia esan, oso egun gutxi genituen, eta hori egia da, baina egia da Itsasok oso argi zituela bere ideiak eta oso ondo antolatuta zeukala rodajea orduan, eta baita ere zaintzak oso erdigunean jarri zituen orduan, etzen egon askotan rodajetan dagoen como urgentzia, violento, batzutan violento hori bat ere ez? Arana zuzendariak gidoia ere erditu du, baina ezinbestekoak izan dira antzesleen bizipenak hori aurrera eramateko. Fikzio eta realitatearen joko horretan kapa ezberdina daudela, ez? Orduan, alde batetik antzeslan bat prestatzen ari gea, antzeslan horretan daukadan pertsonaia dago, gero pelikulako itziar aktoresa, naizela ni guztiz, baina gero baita ere pelikularen amaieran badaude laugarren pareta hori apurtzen ditugun momentu batzuk. Orduan, kapa horiek lantzen jutea, ez? Eta nire pertsonaia ni bezala ditzen dela pelikulan, Itsasorekin baita ere aztertzen, zer naizen ni, nolakoa naizen, nolakoa izan naizen, eta ikusten ean nire ezaugarrietatik zein landu behar nituen edo jorratu behar nituen gehiago fikzio horretarako, eta zeintzu gero beste referente batzuk hartu ez, beste pelikula batzuetatik, beste liburuetatik baita ere. Antzesleak zuzendariaren gertuko lagunak dira eta horrek naturaltasuna eman dio filmari. Eta nik uste benetan bereizten duena, eta nik uste horregatik bintzat niretzako proiektu berezia izan dela, benetan pelikulak esaten duna, eta kontatzen duna adiskidetasunari buruz, emakumeen arteko adiskidetasunari buruz, benetan hor gertatu dela. Eta nik uste aktoresek izan dugun konpromesua lanarekiko etzela berdina izango, igual ez bagina Itsasoren lagunak izango zaren gure artean ez ginen ezagutzen, baina gero ezagutu gara. Las Chicas están bien pelikula zineman dago, eta grabaketak eta aurkezpenak bukatu arren, Manerok lanean diardu. Beste proiektu batzuk esku artean baititu. Oraintxe bertan nago nik zuzendu eta idatzi dudan antzeslan batekin biran. Euskal Herrian orain ditugula Bilbon egongo gea pabellon 6en urriak 21 eta 22. Lekeition urriak 13 eta gero besteak Euskal Herritik kanpokoak dira. Eta gero baita ere ETV baten estreinatzen dugun serie berria Itsaso surfaren munduan dabilena, Jon Plazaolak protagonizatua. Eta gero beste obra berri bat hemen entsaiatzen hasten gehala eta urtarrilan estreinatuko dugula Bilbon. Eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unea iritsi da eta horretarako gaurkoan gurekin dugu Asier Blas, EHUko irakaslea eta geopolitikan aditua. Ongi etorriak eta eskerrik asko gurekin izateagatik. Hasiko gara, abuztu bukaeran izan zen BRICSen goi bilera eta beste 6 estukideren onartzearekin amaiera eman zioten ekitaldiari. Horrela, BRICSekoek Iran, Saudi Arabia, Arabiar Emirri Batuak, Argentina, Egipto eta Etiopia gonbidatu ondoren, nazioarteko botere oreka irauli egingo dela diote batzuek, baina zure ustez, planetaren gaineko mendebaldeko kontrol aldiaren bukaera datorrenekin? Ez prozesu luzea da. Hau da, prozesu luze horretan dudari gabe hau mugarri importante bada. BRICS taldea, aurten beraientzako urte garrantzitsua izan da. Alde batetik, orain arte ziren 5 herrialde horiek, Brasil, India, Txina, Rusia eta Hego Afrika, 5ek lehenengo aldiz gainditu dute G7 barne produktu gordinari dagokionean erosalmenaren parekotasunean. Hau da, dolar korronteetan erosalmenean, ez da, esango genuke. Erosalmenean lehenengo aldiz 5 hauek aurre hartu diote G7. Eta orain, edapen honekin, zabalkunde honek ekarriko ditu beste 6 herrialde, dudarik gabe sendotuko dutenak beraien ekonomia. Ez da bloke bat G7 bezala, dena esan behar baldin bada ere, baina bada nolabait ere aliantza bat, eta aliantza horretan orain munduko petroleoaren ia erdia kontrolatuko dute beraiek, eta gasaren herena. Baina baita ere hitz egiten baldin badugu nekazal produktuetaz, dudarik gabe Argentina, Rusia, Brasil, potentzia handiak dira. Eta alde horretatik ere, janariari dagokionean potentzia handi bat izango da G11 edo G+ hau. Hori bai, oro har BRICSekoek itxaropena sortu dute hegoaldean eta bereziki Afrikan, baina edapen hori bultzatu dute Txinak eta Errusiak eta bi herrialde horiek euren agenda propioa daukate, beraz beste behin ere hegoaldearen beharrak agendaren lehentasuna ez dira izango, ezta?
Nik uste baietz, beraien kasuan bai. BRICSen kasuan garbi dago gainera, zehaztu egiten zaigu. Johannesburgon, egondan gailur honetan, 40 herrialdek parte hartu dute gutxi gorabehera. Hau da, hegoalde globaleko herrialde askok parte hartu dute, ez direnak BRICSeko parte, eta ez direnak izango datorren urtean. Alde horretatik BRICSak bai hegoaldeari begira daudela, eta hor beraien artean ez da bat egon zen. Egia da, Txinak adibidez 10 herrialderen zabalkunde bat egin nahi zuen, eta Indiak 3 baino ez zituen nahi. Eta tartean, nagusiki Errusiak negoziatu du, eta hor erdibide batean 6rekin geratu dira. Eta bazirudien hasieratik Argentina bai sartuko zela, Brasilek babesten zuelako, naiz da momenturen batetan ere dudak sortu ziren Argentinan bizidan krisian izkoitz horrengatik. Baina edozein kasutan, azkenean Brasilek bultzatuta, eta gainera Indiak ere nahi zuen, Errusiak ere nahi zuen, oro har gehienek Txinak ere nahi zuen, orduan Argentinarena adostuta zegoen gutxi asko, esango genuke. Baina hortik aurrera, eztabaida desberdinak egon ziren, ez da sartu Argelia. Argelia ez da sartu, baina Argelia espero zan sartzea. Azkenean ez da sartu ze Indiak ez zituen nahi herrialde musulman asko. Eta berriz Txinak zenetan zekan interesa, batez ere petrolio eta gasean, eta horregatik Emirato Arabiar Batuak eta Saudi Arabia sartu dira, eta Afrikan behartzan pare bat herrialde gutxienez, Hego Afrikak 3 nahi zituen, azkenean 2 izan dira, Egipto alde batetik, bai, musulmana dela, baina ere garrantzitsua dela lehen gaietarako, eta gainera ematen duena da Suedeko kanaleko kontrola. Eta bestea, esango nuke herrialde guztien artean, esan ditugu 5, guaintxe bertan, sorpresarik handiena edo kakotxe artean, ez da sorpresa handia izan, baina Etiopia izan da. Argelia ez da sartu, eta Argelia ez da ez sartu, azkenean Etiopia sartu da, behartzalako Afrika subsaharianoko herrialde bat, eta bestaldere Etiopia barkatu oso herrialde garrantzitsua da, kontrolatzeko itsaso gorria eta oroar golko pertsikoa eta konektatzen da oso ondo mendebaldeko Asiarekin, ezta? Eta hori izan da esango genuke sorpresarik handiena, baina nire iragarri dutena da, datorren urtean beste zabalkunde bat egongo dela. Hau da lehenengoa, nolabait ere, gehiago etorriko dira, jakina, Argelia sartuko da, garbi dago hori, litekena da, ere hor hitz egingo da Venezuela, Bolivia ere, Argentina sartzez baldin bazan, Bolivia sartuko zen seguruenik, Venezuela, Bolivia, Indonesia, guzti hauek sartuko balira ipatu ditudan horiek bakarrik, dagoeneko munduko petrolioaren 3 laurdena kontrolatuko dituzkete eta gasaren erdia. Eta etengabe egin dituzten diskursoak izan dira hegoalde globalari begira. Behin eta berriro adierazi diete, honekin bilatzen dutena dela hegoalde globalaren garapen endogeno bat eta nazioarteko harreman ekonomikoak justuagoak izatea. Orduan, nire ikuspegitik hori da pixka bat BRICSek erakutsi digutena G7arekin alderatuta. G7 zer da? Amerikako Estatu Batuak gidatzen duen talde, bloke, trinko bat, non berak agintzen dut, eta besteek bere agindua jarritzen dituzte. BRICS zer da? BRICS da aliantza bat, askotarikoen artean, baude demokrazia liberala, baude sistema autoritarioak, baude herrialde musulmanak, kristauak, eta bestelakoak, ezta? Eta gainez bereien artean ikusi kamikadazkate, Txina eta Indiaren artean, edo ikusi dugu, aztu zaigu bat, sartu den herrialdetako bat, Iran izan da, noski. Iran ez dut kontatu, ze Iran dagoeneko Txina eta Errusiarekin parte hartzen zuen Shangaiko kooperazio esparruan, eta hauen aliatu oso importante bada, Txina eta Errusiarena. Baina Iran eta Saudi Arabiaren artean sekulako aurkakotasuna dago, eta horrek azaltzen du besteak beste Yemenen egondan edo dagoen gerra. Eta ze lortu BRICSek eta nagusiki Txinak lehenago eta Errusiaren bitartekaritzarekin ere bai, Iran eta Saudi Arabiaren artean distensioa. Eta horren truke zer daude? BRICSetan. BRICSak ez dira bloke trinko bat, baina badira esparru bat herrialden artean nolabaiteko negoziazio eta akordioak lortzeko adostasunez. Ez dago lidergo garbi bat, naiz eta jakin badakigu. BRICSen artean batzu direla bazkide gogorrak, Txina edo Rusia bezalakoak, eta beste batzuk jolasten dute zubilana egitera mendebalde eta Txina eta Rusia artean, India bezala. BRICSen 11 izango dira hemendik aurrera, baina posiblea da gehiago batzea. Hala ere, beste estatu batzuek nahi zuten
lehenagotik batzea zergatik gertu da orain? Bueno, garbi dagona da orain arte ez zirela ados jartzen, beraien artean. Ikusi dugu batzuk presa gehiago zeukatela, esango genuke nagusiki Txinak eta Errusiak presa gehiago zeukatela zabalkundea burutzeko, berriz India uzkur agertzen zen, eta lehen aipatu dugu bezalaxe, goi bilera honetan 3 baino ez zitu nahi hartuatu, eta azkenean negoziazio horiek urteetan zehar atzeratzen joan zirenak, badirudi oraingoan bai, erabaki hartu dutela, seguruenik badaude hor azeleradore batzuk direla, alde batetikan bizkortzaileen artean aipatu genezake COVID-19 pandemia, eta Errusiar inbazioa Ukrainan, eta horren harira sortu den gerra ekonomikoa. Eta bi elementu horiek nolabait ere bultzatu dute seguruenik denboran zehar urteetan pentsatzen aritu ziren zabalkunde horretan. Horregatik da momentu birfundatzaile bat. 2024an, BRICS-a ez da izango oraingo berdina. Birfundatu egingo da, 11 bazkide izango dira, eta zabalkundean jarraituko dute. Datorren urtean goi bilera izango da Kazanen, Errusian, dagoeneko esan dute hiria, eta hor aipatu dute ere zabalkunde berri bat emango dela. Eta litekena da 2025an beste zabalkunde bat ematea. Prest egon behar geha, 5 urteko epean gutxora bera BRICS-ak 30-40 herrialde izateko. Ikusiko dugu gauzatuko da ez, baina batzuk paperean hori dute. Asko zabalagoa izango da orduan BRICS-a, eta azken batean G7-ekin aldertuta askoz pluralagoa, ez da? Bai kulturalki, zein politikoki, eta zein irakurketa egin daiteke horren inguruan? Indargune bezala edo ahaldun ahulezia bezala irakurri daiteke? Bueno, beraiek ez dira bloke bat. Orduan beraiek ez dute pentsatzen klabe horietan, ahulezia edo indargunea. Hori da pixka bat mendebaldeko pentsamendu, ez da? Nola mendebaldeak mundua kontrolatu nahi duena da, beraien taldetxo bat gotortu, trinkotu, eta munduari inposatu bere borondatea. Beraien logika desberdina da, munduan desberdina gaude, interes nazional desberdina gaude, denak dira legitimoak, baina batzutan, interes nazional legitimoien artean, talka dago. Orduan guk zer egin behar dugu? Mundu multipolar bat eraiki, eta mundu multipolar horretan zer egin behar dugu? Negoziatu eta adostasunetara iritsi. Baina, era gutxi asko orekatu batean. Ez mendebaldean gertatzen da bezalaxe, orain arte mundua kontrolatu du goitik bera, eta gainera inposatu egiten du Amerikako Estatu Batuak bere borondatea, normalean. BRICS indartuak G7ari kontrapisua egin aldio ekonomikoki, adibidez aurten BPG-a gainditu du BRICS-a, baina politikoki Txina eta Indiaren arteko lehiak zein eragin izan dezake? Bueno, ekonomikoki aliantza bada BRICS-a, eta ez da aliantza politiko bat, bi gauza desberdin dira. Eta hori da, mendebaldeko erakundeekin daukan desberdintasun nagusia. Edozein kasutan Txina eta Indiaren artean nahiz da gatazkak egon, eta batzutan noski berotu egiten dira, baina ulertu behar du Txina eta Indiak elkar harremanerako esparru desberdina dituztela. Eta gauzak momenturen batetan eskuetatik eskapatzen baldin bazaizki ere, oro har, elkar harreman ekonomiko oso na dute. Politikoki, politikoki ere ez da harreman txarrik. Egon dira orain elkarrekin Johannesburgon, egongo diren bezalaxe, Shanghai Kooperazioko elkarteko bileretan. Ze hori askotan mendebaldean ez dugu ezagutzen. Shanghai Kooperazio elkartea da, badagoen kooperazio elkarterik handiena, ikuspegi militar eta ekonomikotik. Eta hemen India eta Txina elkarrekin daude, Errusia ere bai, Kazajistan, Iran, eta abar, ez da? Orduan, alde horretatik, tensioiek jarraituko dute egoten seguruenik, baina oraingoz azkeneko urteetan oro har balantze bat egin beharko balute Txina eta Indiatik, bere egin tensioiek ondo bidetik kudatu dituzte. Txina eta Indiaren lehia aipatu dugu, eta Errusiaren balizko ahultze batek zer nolako eragina izan dezake? Hor, askotan aipatzen dena da, erakunde guzti multilateralak dira, ez da, eta nik uste funtsean dagoena, azkenean egin dizkazuna zeneko bi galderek irarri ikusten duguna da, bai, multilateralak dira orain, baina egunen batetan hegemon bat egongo da, eta hori Txina izango da, eta orduan, barnean, pixka bat hor, pitzadura gertatu daiteke. Non daude bi pitzadura nagusia, segurenik Txinari ez aurrez, Txinaren indar ekonomikoa sekulakoa da, eta politikoa izango da ere bai, baina dudarik gabe bere bloke multilateral horretan, kako txartean blokerena, India daukago alde batetik, eta estatetik Errusia.
Errusia ahultzen baldin bada, hor ere, badakigu, Txina eta Errusiaren artean historikoki egon dira nolabaiteko frikzioak, muge dagokionean, eta txinatarrek ez dute azten 19. mendean Errusiarrek jantzieten lurraldea, eta nahi guzti hori egia da. Baina edozein kasutan, Errusia eta Txinaren artean, 2001an hasi zen aliantza prozesu bat, poliki-poliki, 2001ko uztailan, eta azkartu egintzen 2022ko otsailean. Eta ordutik ia esan genezake G2 baten antzera funtzionatzen dutela, ofizialki ez da existitzen. Orduan, Errusia ahuldu daiteke, bai gerra testu inguru honetan eta anabasa honetan dudarik gabe ahuldu daiteke, baina gogoratu dezagun, oraingoz Errusiak pasatu dio Alemaniari barne produktu gordinean adibidez, erosalmenean ere bai. Orduan, ez dirudi oraingoz ekonomikoki gehiegi ahultzen ari denik, justu kontrakoa, indartzen ari da, nahiz eta, elementu batzuetan, elementu teknikoetan eta arazoak izan ditzake. Baina aste honetan ere jakin izan dugu, Huawei lehenengo aldiz aurkeztu du mobil bat, eta baita ere ordenagailu satelite bat, laptop bat, satelitea dukana, bere teknologia propioarekin, bere chip propioekin. Beraik azkenean egin dute. Horrek esan nahi du? Horren hornidura segurtatu dakiokela ere Errusiari. Orduan, momentu honetan Errusia dakan gerra ekonomiko horretan, segurenik puntu haulena da alde teknologikoa, eta teknologiko hori Txinak ondo bete dezake. Eta Txinak ez daka interesik Errusia ahultzean, justu kontrakoa. Zergatik, Txinarentzat oso garrantzitsua da Errusia, lehen gaien hornidura bat segurtatzen diolako prezio merkean, eta gainera bere merkataritza, bere Zeta bidea edo Belt and Road Initiative hori aurrera eramateko, korridore komertzial oso garrantzitsuak segurtatzen dizkiolako. Eta badakielako, gainez, Errusia ahultzen baldin bada, urrengoa, mendebaldearen ikuspegitik, urrengo pieza izango litzatekela Txina. Orduan alde horretatik ez dut uste, benetan Errusia eta Txina artean gatazka handirik sortuko doanik, inkluso Errusia ahulduko balitz. Beste gauza Indiaren, Indiaren hor eztabaida gehiago egon daiteke. Bestalde, G8ak, G20aren sorrea bultzatu zutenean, aukatuko zernetik kanpo galdetu ziren Argentina, Etiopia eta Egipto garrantzitsuak ez zirelako edo. Baina oraingoan BRICSekoek zerrendan sartu dituzte, zer gertatu da orain garrantzitsuak edo izateko? Bueno, gauza da G20, G20 zer da azken batetan da G7, momentu batetan krisi ekonomiko potoloa daukagu 2008an, egia da aldez aurretik bat zezkatela bilera batzuk, G20 formalki nola baitere hasten da taxutzen 2008ko krisi finanzieroarekin. Hori zer da, G7 konturatzen da munduan bago dela beste aktore edo agente importante batzuk, eta nola baitere agente horiek kontutan hartzez baldin baditu daukan arriskua da kontrabotere bat sortzea. Eta orduan sortzen du G20. G20an ez daude hogei ekonomiarik aberatzenak, G7an teorian zian historikoki zazpi herrialde industrializatu denak, edo aberatzenak, baina G20 ere logika horrekin eraikin nahi izan zuten, baina ez da, kontutan izan dezagun, adibidez ez zegoela Iran. Iran da munduko herrialde hogeien artean dago, aberatzenen artean. Orduan, izango lirateke hegoalde globalean beraren gandik ez oso urrun dauden herrialdeak edo ezinbestekoak diren herrialdeak Txina eta Rusia bezala. G20 hori krisi sakonean dago. BRICSek zer egiten dute? G20 horren bideragarritasuna erabat oztopatu. Ez da oraingo gauza, aldez aurretik gertatu zen. Shangaiko kooperazio elkartearekin eta BRICSekin. Baina orain BRICSen edapen honek egiten duena da, bai, orain egongo da G20aren goi gailur Indian, ez da joango Xi Jinping, ez da joango Vladimir Putin, horregatik diot hemen, eta ez dute gainez pertsonalki hartu indiarrek, badakitelako dela mendebaldearekin, Joe Bidenekin ez dutela nahi eseri. Baina G20ak momentu honetan daukan bideragarritasuna txikia da, kuestioi bat kosmetikoa da, horrelako gailurrak egitearena, ze funtzionalki ez daka bide handirik. Mundu mailan ematen ari den ezegonkortasun egoera batean gaudela esan genezake, Rusiaren Ukrainako soberania. Eta, klaro, kontua da, gaur egun herrialde horietan badaudela burgesia nazional batzuk, badaude interes nazional batzuk, beraien gazteen artean eta klase desberdinen artean geroz eta alfabetizazio maila altuagoa dago. Hartzen baldin badugu India, independizatu zanean, bere populazioaren 80% zan alfabetizatu gabea. 80%. Gaur egun ez da horrela. Gaur egun 80% alfabetizatuta dago,
badaude unibertsitatea joan diran milioika pertsona, eta horiek hartu dute kontzientzia nazionala. Eta hori gertatu da beste maila batean, baita ere Afrikan. Eta Afrikan zer gertatzen ari da? Afrikan dudari gabe imperialismoak gehien ustiatu eta oroar okerren tratatu duen kontinentea izan da, eta Afrikan orain baude gazteak eta klase desberdinak kontzientzia nazionalarekin bigarren askapen nazionaleko prozesua martxan hasi dutenak, soberania lortu nahi dutenak. Dagoeneko prozesu hori abiatu da, eta esango nuke 1945 hasi zela, baina bi momentu historiko importante izan ditugu 21. mendean, dela 2008ko krisia eta COVID-19 Errusiar inbasioa, bi hauek iaia parekatu egiten dut edo momentu berean sartzen ditut, segidan etorri ziren, eta bi momentu hauek funtzionatu dute prozesuri azkartzeko modu gisa. Une honetan, Afrika bigarren deskolonizazio bat hasita dago, eta Sahelen ikusten ari gara. Eta ez da kasualitatea, Mendebaldean asko hitz egiten da, deskolonizazioaz, deskolonizatu behar dugu, ditu gure burmuinak, bla, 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 bla. Baina diskurso teoriko guzti horiek, orain, benetako deskolonizazioak martxan jartzen direnean, Afrikan, desagertu egiten dira. Ikusten askotan dela, gure autosatisfakziorako erabiltzen ditugun diskursoa, gure buruak zuritzeko, eta teorikoki agertzeko oso aurrerakoiak bezala. Baina justu Afrikan hasi direnean deskolonizazio prozesuak, hasi ez, baina markatu, azkartu direnean eta prozesu horiek indartu direnean ari Sahelen, entzuten ditugu Mendebaldetik, eta Mendebaldeko ezkerrekitik eta progresismotik kritika gehiago, elkartasun hotsak baino. Deskolonizazio prozesuak aipatu dituzu Afrikan, zer espero daiteke mugimendu horietatik? Ez dago jakiterik, noski, badakigu estatu kolpeak direla, ez ziren herrialde demokratikoak, aurretik ere, ez dago jakiterik, eta lehia badago hor. Lehia horretan, por zierto, Mendebaldeari ez doakio oso ondo, batez ere Frantziari, oso gaizki doakio, ezta? Jendeak, orain arte etzekien, Frantziak kontrolatzen zuela Afrikako 14 herrialderen moneta. 2 franko daude, 2 franko Afrikan, funtsean, beraien banku zentrala, gutxi asko, Parisen dagoena. Eta herrialde horiek askapen prozesu hori hasi dute, estatu kolpe batzuekin hasi da, eta ikusiko dugu non bukatuko duen. Frantziak aurre egiten saiatzen da, Mendebalde aurre egiten saiatzen da, Amerikako estatu batuak aurre egiten saiatzen da, iragarri ziguten Nigerren egingo zala modu batera edo bestera beraien aliatu Afrikarrekin esku hartze militar bat, baina azkenean ez dute egin, eta egin espaldin badute da Afrikan herrialde askok babestu dutelako praktikan ez egotea. Babestu baino barkatu oztopatu dutelako ez egotea horrelako esku hartze militar bat, eta orduan, itxaron beharko dugu, zertan bukatzen duen, irabaziko ote duen soberanismo afrikarra, hori da lehenengo galdera, irabaziko ote du, soberanismo afrikarrak, askapen nazionala lortuko ote dute, eta bigarrena da, gauza da, askapen nazionala eta soberanismoak irabaztea, eta bigarren galdera da, eta ez dakiguna da, ze forma hartuko duten herrialde horiek, ikuspegi sozial eta politikotik, horrek denbora beharko du. Eta bukatu baino lehen hasier, Azerbaijan eta Armeniaren arteko gerra lehertzear dagoela badirudi, zer kontatu ahal diguzu gatazkorren inguruan, eta nola, zer eragin izan dezake Europaren egungo egoera konplexu horretan? Europari ez dio eragingo. Errealitatea da, Europak dituen lokarriak Armenianekin oso simbolikoak baino ez dira. Kristauak dira, Kaukasoan, eta Kaukasoan 2 herrialde kristau daude, Georgia eta Armenia, eta gainontzeko guztiak musulmanak dira. Bale, Kaukaso hegoaldean, esan nahi dut, eta hortik bera. Asian daude, Asiako Mendebaldean. Baina errealitatea da, momentu honetan Europak daukala aliantza estrategiko bat Azerbaijanekin, ze Azerbaijanek hornitzen du petrolarekin eta gasarekin. Eta alde horretatik, batzutan, batez ere Frantzian, badagoelako diaspora armeniar bat, eta Amerikako estatu batuetan badago beste diaspora armeniar bat, Mendebaldetik nola baiteko keinuak egiten zaizkio Armeniari, baina funtsean beti babestu izan dute Azerbaijan, armatu izan dute Azerbaijan, eta Azerbaijanek egin ahal izan duena, izan duena Armeniarekin, ahal izan duena, ez nahi izan duena, baina ahal izan duena. Bale, lehertzear dago gatazka hori, nik uste momentu honetan ikusten ari garena da, Armenia benetan isolatuta dagoela geopolitikoki, eta hori dela
Besteak beste, beraien errua ere bada. Egia da, beraiek daukaten posizio geografikoagatik, desabantaila handia dituztela, ez dakate itsasorako irterarik, mugak dazkate nagusiki Turkia eta Azerbaijanekin, beraien etxai historikoekin, Turkiar herriekin, gero dakaten beste muga da Georgiarekin, Georgia herrialde ahula da eta gainera beraiekin ez dira oso ondo eramaten arrazoi historikoengatik, besteak beste armeniar gutxiengo dagoelako Georgian eta Tbilisi historikoki ere momentu batzutan gehiengo armeniarrekoa izan da, orduan, beren artean bere intensioak, ezta? Eta gero dakate muga Iranekin. Eta Iranekin harreman ona izateko aukera asko dazkate, ze biei interesatzen zaie. Bientzako biek dute leia Turkiar herrialdeekin eta bereziki Azerbaijanekin. Kontua da, Iran mendebaldearen etxai bezala izendatuta dagoela, eta Armeniak beti nahi izan du nolabait ere mendebaldera gerturatu eta mendebaldeari keinuak egiten dizkio, eta horrek kosta egiten zaio horrela bada Iranekin sortzea aliantza bat. Eta Iran bide batez esan duela dagoela prest sartzeko gerran Armeniaren alde. Gero zein dago Errusia. Errusiak ez daka muga Armeniarekin. Jendeak askotan hori ez daki, mapa ikusi behar da, eta ez daka mugarik. Egia da, Errusiak bere eragina hegoaldeko Kaukasoan mantentzeko, oso aproposa izan dela Nagorno-Karabajeko arazori, ze Armeniak behar izan du Errusiaren babesa, nolabaiteko soberania hori mantentzeko, de factoko egoerari. Zer gertatzen da? Armeniak azkeneko urtetan, bereziki bada, joera historiko bat, baina 2018tik, paseian iritsi zenetik boterera, Errusiaren kontrako zenbait keinu egin ditu behin eta berriro, eta orduan Errusiak ikusten duena da, Armenia ez dela aliatu fidagarri bat, Azerbaijan ez da bere aliatua, Azerbaijanek petrolea dauka, gaza dauka, eta badakigu, nazioarteko harremanetan ez daudela aliatuak, edo behintzat aliatu iraunkorrak, baizik eta interesak. Eta orduan, Armeniak gaizki tratatzen du bera babestu beharko lukena, Errusia, eta Azerbaijanek berriz kontu handiarekin tratatzen du Errusia, adibidez, egontzan kondena bat nazio batuen erakundean Errusiaren kontra. Eta nork bozkatu zuen alde? Armeniak. Azerbaijan etzan joan bozkatzera, kontu zibil izan. Armenia etzan ibili kontuarekin, mendebaldea, pixka bat bere patrikan sartzeagatik. Baina mendebaldea ikusten dugu keinu horiek hartzen dituela, ondo dago, baina gero ez dio laguntzen benetan. Orduan gertatzen Armeniari da bakarrik gelditu. Bakarrik gelditu da, eta Azerbaijanek somatzen du. Somatzen du, momentu hori iritsi dela, eta litekena da ikusiko dugu, erasotzea. Erasotuko du, ikusten duelako Errusiak ez duela babestuko, eta orain, atzo esan zuen Azerbaijanek, Amerikako Estatu Batuetako ejertzituarekin ingo ditu larik eta militarrak Armenia. 75 militar, eta horietatik asko Guardia Nazionalekoak dira. Ez da oso serioa. Azken horrekin utzi behar dugu, luzez egon gaitezke geopolitika hitz egiten, eta beraz, Asier Rolas eskerrik asko gurekin izateagatik, EHUko irakaslea eta geopolitika analitua. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuen. Eta orain jarraian eguneko solasaldiarekin itzuliko gara, gaurkoan Ibon Miñika eta Zurine Rodríguez izango ditugu gurekin. Orain arte.
Kaixo, Lidia Insausti naiz, Arima Sobleko abeslaria, eta plazerra da zuekin egotea saio honetan, Gu Andereak abestia aurkeztuz ahalduntzeari buruz hitz egiten duen abesti honekin, beraz animatzen zaituztet bizi musika saioa ikustera. Amaika Telebistak web orri berria du. Aktualitatea, saioak, podcastak, programazioa eta gehiago aurkituko duzue bertan. Unean uneko edukiak zuzenean edo nahieran nahi duzuenean. Edozein tokitatik Amaika Telebista denon eskura, mugikorrean eta ordenagailuan. Etengabean eguneratzen den informazioa. Hemen amaika.eusen. Ordubatak pasata dira eta iritsi da solasaldiari tartea irekitzeko unea eta horretarako gaurkoan gurekin ditugu Zurine Rodríguez eta Ibon Beñika, kaixo eta ongi etorri.
Zaresko. Bueno, saltsaldiarekin azteko alardea jarriko dugu erdigunean, izan ere bihar Hondarribian alarde eguna dute, eta urtero bezala Jaizkibel konpainia bertan izango da, ezta? Gaiari sakonago heltzeko albiste bat jarriko dugu eta jarraian helduko diogu gaiari. Bihar alarde eguna izango da Hondarribian eta egun historikoa. 26 urte igaro dira emakumeak kalera irten zirela alarde parekide bat lortu nahian. Jaizkibel konpainiak alarde publiko parekide eta bakarra nahi du. Ez du alarde baztertzailerik onartzen eta bidea oztopoz betea izan bada ere lorpen handiak izan dituzte. Ostiral honetan goizeko 8etan hasiko dute alardearen aurretik Jaizkibel konpainiako kideek eta inoiz baino babes handiagoa jasoko dutela aurreikusten da. Izan ere alkatetzan aldaketa izan da justo urten Hondarribian, Abotxaniz dago orain indarrean, urteetan eaiota egon denean. Jeltzalek urte guzti hauetan ez diote harrerarik egin Jaizkibeli, baina udal aldaketarekin aurreratu dute bi desfilei harrera egingo diela Abotxaniz plataformako Igorren Paran alkateak. Bere lehen alartea izango da biharko alkate gisa. Udal batzako gainerako zinegotziei eskatu die bi autoei txalo egiteko. Ezezkoa erantzun dute EH Bilduko ordezkariek. Jaizkibel konpainiari historian lehenengo aldiz Hondarribiko udalak egingo dion harrera ofizialan egongo dira zinegotzi subiranistak, baina alarde baztertzaileari ez diote harrerarik egingo. Harrera egiteak jarrera matxista baten konplize izatea dakarrelako. Alardeari normalean Elizako atarian egiten zaio harrera, kale nagusian. Hantxe egongo dira udalbatza eta diputazioko ordezkariak. Gainerakoan Jaizkibeli babesa erakustera joaten diren ordezkari eta eragileak Emakunde eta Euskal Autonomia Erkidegoko Ararteko tartean udaletxeko arkupetan egoten dira, han espero dira aurten ere. Gipuzkoako Aldundiari dagokionez aurten ere harrera egingo dio. Ez da lehen aldia, EH Bildu agintan egon zela 4 urtez harrera egin baitzien Jaizkibeli. Baina eaiotako aldu nagusi batek harrera egingo dion lehenengo aldia bai izango da biharkoa. Eider Mendoza diputatua Hondarribian izango da bi desfilei harrera egiten. Eta Gipuzkoako Foru Aldundiak ere mugimendu bat egin nahi du, xumea, biak ikusiaz Eliza atarian. Urteroko moduan jendez beteta egongo da kale nagusia eta ikusi beharko da zein giro izango den. Jaizkibel konpainiaren aldeko oihu asko izango badira ere tartean izango baitira alarde baztertzailearen aldekoak. Urratsak entzun ditugu, izan ere, besteak beste, lehendabiziko aldia da, alkatea karrera egingo diona, alarde parekideari urratsak aipa ditzakegu. Begira, ez dakitzue, baina nik alarde egunarekin beti daukat sentsazio oso gaxigoxoa urtero, ez? Alde batetik asko tristatzen nauen eguna da, beti negarra egiten dudan eguna da, ez? 2023an oraindikan eskubide bat baino lorpenaz hitz egiten ari garelako, violentziaz hitz egiten ari garelako, eta diskriminazioaz hitz egiten ari garelako. Ia urtero juten naiz Hondarribira, babesa mutea, eta oso gogorra da babes horren, nola eman behar den babesa, oraindikan eskubide bat izan beharko zana, hori niri eragiten dit, gazidazun hori, eta bestaldetik ere oso egun goxoa da, ikusten dalako benetan herriak izugarrizko borroka egiten ari dela, ez bakarrikan emakumeak, ere gizonak eta Jaizkibelez duela amorea ematen, eta zein politia dan urtero ikustea, Jaizkibelalik eta handiagoa da, Egia da, esaten genuela, egun historikoa biharkoan ikusten urtero esaten dugula hori, urtero aurrera pausu txiki batzuk ematen ari direlako, nik esango nuke aurrera pausua baino konkistak direla, borrokaren ondoriokoak badirelako, eta beti esaten dugu, historikoa da, eta nahi gustatuko litzaidake historikoaz eta aurrera pausuaz ez hitz egin beharraz, eta orduan garaipenaz hitz egitea. Uste dut urte hori benetan izango dela urte historikoa, garaipenaz hitz egiten delako, eta tamalez garaipen hitza erabili izan behar dugulako, zen argi dakigu, eskubideak askotan galtzen direla, eta berreskuratu behar direla, eta konkistatu behar direla, eta nik uste dute Hondarribian emakumeak bere eskubidearen alde borrokatzen ari direla, eta gero, pasatuko dizute hitza, baina gero hemen min asko egiten dit, bai Gipuzkoako Foru Aldundiak eta bai alkateak egiten duen
dikotomi faltzu hortara, ez? Agurra edo harrera emango diogu bi alardei, ez? Eta H Bilduko hautetzia oso ondo azaltzen zuen, ez? Bi alarde horiek ez dira gauza bera, ez dira bi errealidade, ez dira, bai dira bi errealidade, baina ez dira zilegizkoak biak, ez? Bat, eta oso ondo esan duzue, bideoan baztertzailea da, eta bestea da alardea. Nik horrela definituko nuke ez. Alardea, olegia, guztiona, holan ez definitzen du Jaizkibelek, eta hori da, guztion eskubideak mermatzen ditu, eta bestea ez da tradizionala, da baztertzailea, eta biziki importantea da horrela enfokatzea, eta horrela markatzea. Orduan, baztertzaileari harrerarik ez da egin behar, ez? Eta horregatik nik uste H Bilduren jarrera zentzu horretan koherentea da, eta logikoa da. Bestea da, bueno, ez, navegatzea kontradizio oso handi batean, ez? Bai, bueno, niretzako egun apurtzu berezia da, ez da beste urtetetze da. Orduen ni beti ikusten dut beste erabaten. Egunez, egia da, hori ez, normalean, telebistatik edo, ez dut inoz bizi izan berton, orduen, egia da, seguramente realidadea berton bizitzeak bestelako, ez dakit, ikuspegi bat emoten dizu, ez? Nik uste dut hori baitere zintzoa izatea dela. Hori izan da, egia da baitere, ikusten duguna da urteen poderioz, borrokaren poderioz, nagusik emakumeen borrokaren poderioz, jarrera baztertzaileak gero eta babes gutxiago daukala. Ondino dago neurtzeko baitere eta ikusteko baitere problematikaren neurrian oraino heltzen dan eta bai batean errealitate hori zemotakoa dan. Baina argi dagoena da, eta ni zurinigaz bat dator, urterik urte egindako lan eta borrokan ondorioz, berenganatu, konkistatu, garaitu, berreskuratu eta parekitasun aldeko noraiteko norabiren aurrera pausuak emoteko moduak egon dira. Eta hor argi dagoena da, seguramente, eta inor baino beto daki bertone borrokan ibili izan direzenak, urteetan egoera asko zere lasgarri batean bizi izan deuri zenen ondorioz ere horrelako errealidade baterantz aurrera pausuak emoteko aukera emon du, ez? Eta seguramente ez, ziur, orain gauza pilo bat daude aurreratzeko, ez? Nik uste dut hori nahiko argia dalako. Nik, eta hor aipatu duzunen hildotik baitere, iruditzen zait azpimagarria da baitere, da herri borroka edo jendartearen sektore handi bat egiten duen borrokaren ondorioz, instituzioak zemotako jokabideak hartzera behartuak ikusten duten bere burua, ez? Eta nahiko sintomatikoa da, ez? Emon izan direzen horreteko evoluzioak, ez? Nik uste dut, nahiko adierazgarria dela, batez ere JPNV-en partetik eukin duen errealidadea aintzat hartuta, bere jokabidea nola makiatzen duen, besteak beste Hondarribiren udal galerak ekarri duen egoera, badakigu baitere nola hartu duen baitere Gipuzkoako diputazioa, eta nola baitere berrikuntza bezala saldu izan du, emon izan duen noiteko pausua. Ez danean berez horrela, baina egia da baitere da, zuek aipatu duzu moduan, eta uste dut zintzoa dela eta deskribatzen duzuela oso ondo, beste komunikabide batzuek adibidez ez dute horrela adirazi, ez? Eta uste dut, benetan errealidad dirazten duen elementu bat dela, ez? Eta da, instituzioek behartu ikusten dutela beren burua, ein handi batean, herri babes hori baitere aurrerapen emoten duen einian, ez? Eta gero nitzako, uste dut daitere, alardearen borrokak eukin duen nobeiteko sinergia oso nabari bat dela baitere, eta uste dut hori baitere aintzat hartu behar dela, eta aitortzen moia barkola da, borroka feministak bere orokortasunen egin duenarekiko, ez? Alardearen borroka irla batean kokatu baino, ez? Gehiago dela, borroka feminista baten testuinguru oso baten kokatzen den elementu bat, eta sinergia horiek baitere batzen direla, ez? Eta uste dut horrek albitu deuela baitere aurrera pausu nabariago matera, ez? Orduan, alarde palekide baten aldeko jarrera horretan ikuste dut, gero eta pausu gehiago moten egirela, eta uste dut norabi horretan seguramente, odenik orain borroka asko dago egiteko. Eta lortzen dena ere, batentuz, ze atzera pausok emoteko testuinguru konplexu batean bizi gara. Eskubidez gabiltzala, epai historiko bat eman du Mexikoko Auzitegi Gorenak, izan ere, erakunde feminista batek aurkeztu zuen babes elegite bat, aho batez onartu du, eta modu horretan, maila federalean, babes konstituzionala eman dio abortatzeko eskubideari. Zoriondu behar du, ez, Mexikoko herriari, eta batez ere, bertako mugimendu feministari, ez, eskerrak ez, Hego Amerikatik izugarrizko berri honak etortzen direla abortuaren kontura, ez, ari naiz pentsatzen Mexikon, baina baita Argentinan, baita Kolombian, ez, azken bolagan, uste Europan justuki beste goera batean gabiltzala, ez, eta ofensiba baten
atarian gabiltzala eta kontraofensiba hori ere antolatzen gabiltzala, hori batetik, ez? Orduan, zentzu horretan zoriondu behar da Mexikoko mugimendu feministari, ez? Egia da Mexikoren borroka etzela orain hasi, orain dela uste dut ez dakit 2 edo 3 urte egontzala lehen epai hori esaten zuna, ez? Abortua berez legala zala, baina hemen zegoen erronka edo zen alde batetik espazio osasun publikoan egitea, ez? Zen azkenean zuk esaten duzu bai, abortua eskubide bat bada, baina eskubide horiek gauzatu behar dira eta materializatu egin behar dira, ez? Eta hori izan Mexikon zegoen arazoa, materializazio hortan, estatu batzuk aurrera juten ziren eta beste estatu batzuk ez. Zentzu horretan ez, nik apuntatuta dukete hemen, ez? 32 estatutik bakarrik 11 zan posible benetan abortua egitea. Orduan, orain lortu dana da justuki guztietan egitea, beraz, izugarrizko garaipena batez ere ez, jerarkia horiek ez egoteko, ez estatu batetik bestetik, eta beste erronka batzan justuki ez, abortuak praktikatzen zituzten mediku eta arizen hoien gain inhabilitazioak ez egotea, ez? Orain arte 5 urteko inhabilitazioak zekarren legea, ez? Orduan, nik uste du lortu dena izugarrizkoa dela eta zoriondu behar dela Mexikoko herriari. Ona ekartzealdea, beti nahi asko gustatzen zait beti gauzak ona ekartzealdera, ez, orain esan dut, ez, Mexiko lortu dena da osasun publikoan abortuak egitea. Euskal Herrian 10 abortutik 9 oindino klinika pribatutan egiten da, eta nik uste dut hau oso importantia dela, ez, egia da Osakidetzak ordaintzen dituela, alegia Euskal Herrikan edozein emakume abortatu nahi badu eskubidea duke, baina konbenio bat dago klinika pribatuekin, eta klinika pribatuak gauzatzen dute abortua. Zer esan nahi du hau? Abortuak gaur egun privatizatua dagoela Euskal Herrian. Eta nahi hau esatea gustatzen zait, erakusteku eren, askotan hitz egiten dugula, ez? Osakidetzaren privatizazioak eta nik beti esatzen dut abortua da lehenengo bastoia, ez? Eta orduan zentzu horretan ere, hemen daukago ere izugarrizko erronka, ez? Abortua ez da bakarrikan privatizazio kontu batengatik, ez alegia negozio batengatik, baizik eta estigma kontu batengatik, ez? Emakumea jo behar lasaitasun osoz anbulategi batea, gripea dakagulako, edo abortatuko dugulako, ez? Inongo beldurrik ez, ez? Eta abortatu dugunak oso ondo dakigu zer dan klinika pribatu batera jutea, iaia modu klandestino batean, ez? Eta aldarrikatu behar degula egiten ari garela dela eskubide bat, eta inongo beldurri gabe, eta inongo lotzabarik egin beharrekoa dela abortuak, ez? Nik igual, eta gainera oso ondo esplikatu zurinek, baina igual elementu bat gehitza aldera, nik horrelakoetan beti ukiten dut horrelako ez dakizan zen. Gogoeta bat, eta da, mundu mailan eta gainera mundu konplexu eta globalizatu honetan neurtzen ditugula baitere herrialde aurreratuek normalean batez ere bi irizpien arabera, ez? Daukon indarra ahalmen militarraren arabera, ez? Gaur egun orain logika hori gailentzen da, eta batez ere duen oiteko indar ekonomikoaren araberaz. Eta horren ondorioz, beti esan hoi da, oin leian dau, baina orain artea izan indana da, estatu batuetak adibidez direla, munduko lehen herrialdea edo herrialderik aurreratuena, ez? Eta niretzako horrelako egoerak justo txokea hori egiten dutelako, ez? Ezin dezkoa daukagula esatea lehen herrialdea edo herrialdea aurreratu bat dela, baldin eta abortu eskubidea bernatu ez badago. Beraz, orduen aurrerapena ez dakit non ikusten dan, ez? Karo, beste indikatzaile beste logika batzuek elentzen diren arabera, ez? Gaur egun beste, ez? Ipar Amerika baita ere bai jartzen da, ez? Eta batez ere Latinoamerikaren ikuspegitik adibidez, ez? Ipar Amerika beti jartzen da, ez? Kontinenteko nobeteko jendarte aurreratuen ikuspegian, ikusi beharko genuke, ez? Orain arte Ipar Amerikan adibidez egoera honek edo elementu honek markatzen duela benetan zeintzuk izan daitezken termino sozial hauetan aurreratuagoak eta zeintzuk ezain beste. Eta orain arte behintzat Mexikon aurrerapauso hon bada, orain emon da, eta beste herrialde batzuetan aldiz, zer duten txiroagoak edo atzeratuago zaudenak, lortu izan dute. Orduen aurrerapena, betaurreko horiek aldatu berko nituzke nire ustez. Eta estatu batutako orduen ez esan herrialderik aurreratuena da. Ezin dut horregaz. Guztiz adoz, ez? Eta abortuarekin, nik ustez bai abortuarekin eta bai berdintasun politikekin eta LGTB politikekin beti esan behar da, ez? Eta leheno alardean ekin esaten genuen, ez? Konkistatu dana galdu daiteke, hori adibidez ikusi genuen
ikusi genuen bere momentuan Gallardonekin, gogoratzen zaete, ez? Batean mugimendu feminista agenda aldatu eta bere gai bakarra abortua zen eta lortu genuen, bide batez, ministro bat kaleratzea eta izugarrizko garaipena izan zen, ez? Baina adibidez ere ikusi dugu herrialde batzuetan, ez dela bakarrik eskuinak horrelako atzera pausoak egiten dituena, ari naiz pentsatzen adibidez El Salvadorren, ez? Guda eta gero efemileneak ezkerrekoa garaipena lortu zuenean atxera pausoa eman zen abortoara, eta gaur egun lege restriktiboena da munduan zehar, ez? Kartzelan daude emakume asko homizidioagatik, ez? Orduan, nik uste dut hemen badagoela alde batetik borroka feminismoarena eta kontu zibiliargea Elisarekin, ez? Eta nola Elisa sartzen da, ez? Beti zato gure bizitzan eta baita gure aluan, ez? Eta zentzu horretan ere, nik uste dut kontrafentsima oso gogor bat dagoela ere munduan zehar, eta oso natural ikusten dugula Elisak oraindikan agente bat izatea herrian, ez? Eta askotan galdetzen diogu, edo telebista bat da, eske obispoak esan du, bueno, nor da obispoak, ez? Eta zentzu horretan ere, emakumeak oso ondo dakigu eurik hitz egiten dutenean, gure eskubideak kolokan daudela, ez? Baina, bueno, nik uste gaur zoriontzeko eguna dela eta festejatzekoa, azkena izan zen Argentinakoa, eta Argentina COVID-arekin harrapatu zuten garaipena, eta ezin izan zuten ganoraz disfrutatu, nik uste gaur oso gau polita izango dela Mexiko honetan inbidiaz ikusten dut, ez? Elisa aipatu duzula, orain gurean ere karrita baitere asko dako egiteko, besteak beste Gipuzkoar guztien instituzio ardounak Elizpean hartuko duelako baita lardea, eta keinu moduan kontsiatu. Denetarako daude. Bueno, orain beste kontu batzuk hartuko ditugu, hizkuntza politikak zehazki, kontseiluak eskatu du, jauzi bat egiteko hezkuntzako hizkuntza politiketan. Astelehenean sartu ziren iparraldeko haurrak eskolara eta gaur hegoaldekoak izan dira, eta ikasturte hasiera honetan Euskalgintzaren kontseiluak euskaraz ikasteko eskubideari eta ezintasunari erreparatu die, hizkuntza inguruko azterketa nazional bat kaleratu baitu. Ikusiko dugu bideotxo bat eta jarraian helduko diogu gaiari. Gebiltzarrera joan den lege proiektu horrek euskara gehiago behar duela eta batez ere euskara gutxien dutenari gehiago emateko bideak jarri behar dituela. Uste dugu hezkuntza arloan ere hizkuntza politiketan orokorrean eskatzen dugun jauzia egiteko garaia dela. Nafarroari dagokionean, ezin itxaropentsu agertu eta nere jauziaren ideia hori uste dugu importantea dela. Eta Ipar Euskal Herriari dagokionez, han ere ofizialtasun ezaren zama ikaragarria da. Oraindik ere ikaragarria handia da, erdia baino dezente gehiago bere eskola ibilbide guztian euskararen arrastorik jasoko ez duen ikasle kopurua. Politika eraginkorrak dira behar ditugunak, euskaraz izan behar badu guztion etorkizuna. Eskizabelek aipatu du, ezta? Hezkuntza sistema funtsezkoa da hizkuntza gutxitu baten berreskuratze eta normalizazio prozesu batean, ezta? Bai, eta gainera testuingurua zu baitera aipatu duzu, ez? Gaur, aste honetan modu baten bestean, era mailakatu batean, gure aur guztiak, nik gaur goizien egon oianean, umeak erbaten lehen egun alako eta urduritasun horiek eta emoten direlako, espero dut gerora hobetzen joatea, danon hobe beharrez, baina egia da testuinguruan baita ere emoten dela, ez? Eta hor, badau, hezkuntza eta hizkuntza noraiteko lotura horretan baitere badaude gauza asko hobetzeko, ez? Are gehiago testuingura eta azkeneko ikasturtean desente hitz egin dugunen kontura ziurrenik honetan baitere hitz egingo dugu, hezkuntza EAEra begirako hezkuntza legediaren noraiteko balizko, ez? Aurrerapen eta aprobatze baten testuinguran kokatzen garen heinean, ez? Baina
askotan horrek ere ez gaitu apurtxuet fokoa baitere desetxuratzera behartu behar, ze hezkuntza sistemak ezinezko daukolako, hizkuntzaren noiteko bermea bakarra izan, eta horrek esan nahi duena da maila batean hizkuntza politika integralen beharra badaukagula, eta egia da vertebrazio horretarako ezinbesteko elementua dela, eta oraindik gure realiade zatikatu eta erabat diglosiko honetan, gure batez ere ondorengoek gehiengoak euskarari bizkarra emoteko hezkuntza bide oso bat egiten duela, eta datuak nahiko esanguratsuak dira. Nafarroa garaian igez, 60% baino gehiagokoek euskara beren ikase prozesuan baitere lekurik ez zeukon ikasketa prozesu bat etean kokatua daude, eta Ipar Euskal Herrian 57. Nahiz eta pausoak ematen dira, eta nik uste baitere posgarria dela, adibidez, Ipar Euskal Herrian kolegio berri bat zabaldu izana, zehazkak, eta euskaraz ikesteko aurrera pauso gehiago mon. Baina realidadeak erakusten diguna da, hezkuntza elementuen baitere gauza asko dauzkagula egiteko eta hizkuntzaren papera klabea dela, baina aldi berean baitere fokoa zabaldu eta gainera ikusten ari garen testuinguruan euskararen noiteko hizkuntza politika integral baten beharra daukagula, arlo publikotik hasita, jendarteren aktibaziotik jarraituta, oldarraldi juridikoei begirako erantzunea lotuta, hezkuntza legedi edo hezkuntza araudiei lotura, eta barrak, ez? Orduan, horrelako subjektuek atentzioa jartzea gainera kursoa hasieran eta daukagune erronke gaineran, ezin dugu ez dara galdu pista datorren urtean ziurrenik, 3 herrialde hauetan baitera hauteskundeak izango ditugula, edo aurten, horregatik isilunaz, non desan, baina orduen aurki izango ditugula, eta orduen maila batean, eta biatzen garela realitate oso gordin batetatik, eta dela, gaur egune marko 3 herrialde begira ere daukagun marko legala hezkuntzari dagokionean, orain dela 40 urtetakoa dela, eta ez dira erantzuten gaur eguneko erronkei, eta horri berriztapen erabateko integral bat beharra duela, eta hor daukagu asko egiteko. Bai, nik uste lehenengo eta behin eskertu behar dela, kontseiluak horrelako dosier bat plazaratzea eta kontseilu berak egiten duen lana, justuki nahiko orokortua dagoelako eta nik uste nahiko kontsentsua dagoelako euskararen egoera ez dela bat ere ona, baina hemen dakaguna da izugarrizko fotografia on bat, eta bada guretzako lanabes bat, justuki demandak eta estrategia hori diseinatzea aldera. Orduan zentzu horretan nik uste izugarrizko lana egiten duela kontseiluak eta eskertu beharrekoa dela. Hau esaten dut justuki lehenok ibanik oso ondo aipatzen zuen, izugarrizko oldargaldi baten aurrean gauden hor nik uste kontseiluak ezinbesteko agente bat dela. Hau esan da, egia da, hezkuntzan jarri dutela begirada, kurtso hasiera dalako batetik eta hezkuntzaletik erronka batzuk ditugula. Asko izan gara gure lehenengo hitzak eskolan entzun ditugunak euskaraz, ni behintzat, hala esan nuen, nire gurasoak erdaldunak dira eta nire lehenengo hitzak euskaraz, nire lehenengo hitzak euskaraz eskola batean entzun nitun eta eskola batean euskaldundu nintzen. Bide batez, ez guztiz, eta hau ere erakusten du, nola euskalduntzen du tamalez gaur egun eskola, gero euskaltegira jo nintzen, eta eskerrak ere euskara militantzia bat bezala ulertu izan dudala, baina bai da euskalduntze agente ezinbesteko bat, eta gainera da oso importantia izatea, zen diskriminazio aldetik eta desberdintasun aldetik oso politia da eta ojala ume guztik bere guraso euskaldunak izatea, baina ez da hori, eta ume guztiak eduki behar dute eskubidea euskara ikasteko, eta eskola da eskubide hori bermatzen duena. Horregatik uste bereziki importantia dela hezkuntzan eta eskolan begirada ipintzea. Hori batetik. Bestetik egia da hemen fotografia ikusita dakagula, nik esango nuke bi era, edo bi estenatoki. Batetik EAen gertatzen dana, eta bestetik iparraldean eta Nafarroan gertatzen dana. Egia da, egoera latzagoa dela, bai iparraldean eta bai Nafarroan, eta ara izugarrizko esfortzuak ipini behar ditugula, baina nerik eskatzen nau Euskal Autonomia Erkidegokoa zergatik. Zenen justu Euskal Autonomia Erkidegoan euskararen aldeko diskurtso instituzional bat dago, ez? Eta egia da, iparraldean, estatu frantzesa nahiko txubinista dela, eta euskararen kontrako diskurtsoak izan dituta Nafarroan baita,
baina nia ez ditut entzun instituzionalki diskurtso kontrakoak, baina datuak ez dira bat ere onak, ordun zer da honen ondorioa, baditugun politika publikoak ez direla batera onak, eta ez direla integralak, zuk justuk izan duzun bezalaxe, eta hemen EAJak gobernatzen du, beraz, erantzulea EAJak izango da, ez? Neri hau da kezkatzen nagoena batetik. Eta bestetik, eta asko hitz egingo dugu, eta asko hitz egin dugu aurten hezkuntza legeaz, eta importantia da, zen hezkuntza legea, euskara, hor da, euskara dakan, ez nudo bat, ez? Ia dana egon gara hitz egiten itunpeko eta publikoren aldeko eztabaida horretan, baina euskararen afera ere oso importantea da hezkuntza legean, eta hortze 3 jarrera ikusi ditugu, bat alderdi popularraena, ez deta saldu behar danok dakigu zein dan, baina hortze dago beste bat, eta da PSRena. PSek argi eta garbi esan du, mai berdinean jarri nahi dula gaztelania, ingelesa eta euskera, eta tamalez, eta ni honekin oso kritika naiz, uste dut bai EAJak eta bai Bilduk erosi dutela marko hori, ez? Eta gaur egun dakagun proposamena mai gainean aldatu daitekena, eta oraindik irekita dagona da, eskolan B2 bat. Osea, eskola B2 batekin bukatu behar dela. Ni B2 batekin bukatu nuen eskola, eta geho, 5 urte egon nintzen euskaltegian. Beraz, B2 bat ez du euskalduntzen. Orduan nik uste hemen ere, beste roka bat dela, eta da justuki hezkuntza lege hori ezin du horrela bukatu zen. Holan, egoera berdinean egongo gara hemendik urrengo 10 urtera, ez? Gero helduko diogu hezkuntza legearen bueltakoei, eta orain bestelako gai bati heldu behar diogu, izan ere, Donostiako udaleku prebentzio, suhiltzaile eta salbamentu zerbitzua osatzen duen langileen kolektiboak nahikoa dela esan du. Izan ere, urteetan zehar, ez daie euren aldarrikapenei erantzun udaletik, ezta? Eta gaiari heltzeko, pantailaren beste aldean ditugu, batetik Gorka Goiatze, suhiltzaile zerbitzuko teknikaria, eta Luis Mari Zabala, Dibizio Operatiboko ofizial ordea. Kaixo Gorka eta kaixo Luis Mari. Kaixo Gordion. Euskaren hasiera 2011 urtean kokatzen duzue, egun zein da egoera? Batetik hutsuneak ditugu burutzan, batetik inspektore jefea jubilatu egin zen martxoak 3an, eta bestetik zuzendaria ere bere kargoa utzi du beste kargo bat hartzeko, eta momentu honetan gaude inspektore jefe gabe eta zuzendariari gabe. Uztailetik aurretik eta martxotik ere. Batetik burutzeri gabe gaudela, eta gero bestetik aurrekontu kasuetan, bi aurrekontu nagusi daude, batetik orokorra, eta hori uztailean bukatu egin zen, agurtu. Ez dugu euki inolaz ere gasto extraordinariorik, nabarmena da, etzela iristen, gutxiek izela, eta uztailean, abenduan bukatu behartzena, uztailean bukatu egin zen. Hor sartzen dira gauzak, ohiko gauzak, konsumibleak, edo argindarra adibidez, edo horrelakoak. Mantenimendua, gasolioa, gauz guzti horiek. Bestetik, inbertsioko kapituluan ere, aurten, arraroa badare 0 eurokoa izan da. Beste hainbat gastu eta izango dira udaletxean eta gure kasuan 0 eurokoa da. 2023ko inbertsio kapituluan 0 euro ditugu. Hor, esaten dugun adibide seguruzki aproposena da, familia batean, kotxe berri bat erostea agian ongi dago, beharrezkoa da, baina beste mantenu gastu guztiak, elikadura, medikamentuak, arropa eta horiek ere urtero behar dute bere sarrera eta ezin da 0 eurokoa izan, hori da batetik ez. Eta gero bestetik ere, plangintza orokorra ere, etorkizunari begira ezean gaudela. Hau da, adibidez, ibilgailu bat erosterakoan, hori da gauza bat egun batetik bestera egiten dena, baizik eta
lizitazio plazo batzu daude, luzera eramaten digute, eta askotan 2 urte baino gehiago pasatzen dira. Hau da, orain egon beharko ginake, hemendikan 2 urtera beharko ditugun ibilgailuak pentsatzen, etorkizunen edukitzeko. Gurutzerik gabe eta gauden bezala, dena zaildu eta egiten da ez. Bueno, inbertsio falta zohartarazi duzu ezta, langileetan, azpiegituretan, ibilgailuen flotetan, eta horrek azken batean zuzenean eragiten du zuen egitekoan. Ez dakite udalarekin bilerak izan dituzuen, eta horrela baldin bada, egoeraren berri eman diozuela imaginatzen dut, zein izan da udalaren erantzuna? Bueno, kronologikoki bilduta egon ginen, aste nagusian, gehien bat ere mobilizazioekin hasi ginen, eta zinegotziarekin eduki genuen bilera ondoren ikusi genuen zinegotziak ez zigula inolako erantzunik ematen, eta alkateari eskatu genion zuzenean. Alkatearekin aste nagusian eduki genuen bileran, ez genuen erantzunik eduki momentuan, eta orain arte guk berez jefaturatik bideratu den minimoekin behar diran dosierra pasadiogulako, horren erantzunik ez daukagu. Bihar batzarra daukagu, gehien bat ere kolektibo guztia batzar bat egitera doa, gehien bat ere hemendik aurrerako zer egin behar horietan, zenolako mobilizazioak o zenolako neurriak hartuko ditugu. Baina, zoritxarrez, Luis Marik esan duen bezala, beharrak egun batetik besterakoak dira, eta erantzuna ja mai gainean emarko luke ez. Eta, ez dako, erantzurik ez dago oraingoz, eta ikusiko dugu bihar batzarrak eta kolektiboak zenolako, gehien batera erantzun ematen duen eta zen horrik hartzen ditugun urtarako. Erantzun eza, inbertsiorik gabe, uztailean bukatu zen aurrekontua, bihar batzarra izango duzue, ez dakit zer nolako pausuak edo urratsak eman ditzakezue? Alde horretatik jarraitu gehien bat ere arlo publikoari, hiritarrei bideratzen eta komunikatzen ditugun beharrak, gehien bat ere presio hori sortzeko, eta bihar batzarrak ere bakiko du, ez? Azkenean ere funtseskoa eta gehien bat ere komunikabidei hiritarrei bideratu gure problematika, gehien bat ere mugimendu politiko hori sortzeko. Bestela, nahita nahiezkoa da gehien bat ere beraien erantzuna aurrera egiteko, ez? Beharrak daude, erabakiak hartu behar dira aurrekontuan aldetik, plangintzaren aldetik, eta presionatu eta bideratu gehien bat ere faltadan zuzendaria eta gehien bat ere inspektore buru horien postuak jabete eta egituran aldetik erabakiak hartzeko. Aipatu zuen lehen, korapilloa askatu ezean ez dakit grebak edo mahai gainean jarri dituzuen edo jarriko dituzuen. Mobilizazioak eta jarraituko diala, erantzunaren bat edo esan arte, edo ikusi arte gauzak bideratzen hasten direla. Oraingoz ez da planteatu, ikusiko dugu bihar, gehien bat ere zenolako, gehien bat ere salto kualitatiboa hartzen den, alde horretatik, adibidea daukagu, Bilboko parkean, Bilboko lankideak greban egon dira uztailan, orain uste eta abuztuan ere egin dituztela, beste antolaketa arazoengatik ere berdin, ikusiko da gehien bat ere abertzen olako erabakiak hartzen ditu bihar batzarrak. Eskerrik asko Gorka Goiatze eta Luis Mari Zabala zuen egoeraren berri emateagatik eta eskerrik asko. Mila esker zuei. Eskerrik asko zuei. Entzun dugu inbertsio, 0 euroko inbertsioa, uztailean bukatu zen bauren aurrekontua, ala ere Donostiakoa ez da kasu isolatua ez, Bilbon bertan ere olako zer gertatu da, langileak naskatuta daude. Kanpotik ikusita ez, urte osoko aurrekontua kalkulatzen dezunean eta uztailean bukatzea, hori bakarrikan logika bataka, zerbait oso grabea edo kontrolpean kontrolatu ezin dezazuna gertatzen bada. Ez da kauza. Ez da alan gertatu, alegia gertatu indana da, aurrekontu gutxi jarri jozula hortara, ez? Baina ere gehiago, inbertzioa 0 beixala definitzea, nik uste argi eta garbi erakusten duela zenolako baldintzetan dauden, ez? Eta, hirugarrenik, hau justuki langileak
eskatu behar dute, alegia, ez dira eskatzen ari soldata baten igoera, bidezkoa izan daitekena, ez? Eskatzen ari direna dira medioak bere lana ondo egiteko, eta hau da, benetan kezkagarria dana, ez? Gorputz publiko bat direlako, ez da, nire ez gogoratzen ez, pandemian zenolako diskurtso grandilokuenteak entzun genituen, eta ze importanteak ziren medikoak, eta ze importanteak ziren eizainak, eta ze importanteak ziren suhiltzaileak, eta zero inbertsioa daukagu pandemia eta bukatu ostean, ez? Beraz, kezkagarria da, eta erantzule argi badauka, eta da udalak, ez? Udalak da aurrekontu hori definitzen duna eta egiten duna, ez? Eta, bueno, argi eta garbi erakutsi dute, udalaren jarrera ez dela bat ere gertua behintzat, ez? Bai, ni azken horreri, deigarrena iruditen dute berien adierazpenetatik, ez? Orain arte eta batez ere kontestu ikusita langileen borrokaren noiteko funts handiena gehiago lotua izan dela, ez? Inflazioaren ondorioz kepairen orekatu egotearen soldatak eta ez horrelako aldarrikapen logikoak gaur eguneko kontestu hori lotuak, ez? Aldiz, azpimarra gehiena egin izan dutena gehiago izan da, beren lana modu alik eta ez duinen eta oberen egiteko beharreko lituzketen baliabideak, inkluso egituran dauden utxune batzuek ez betetzeak sortzen dituen egiteko, ez? Utzikeriak edo kudeaketak edo antolaketarako ezintasunak, ez? Hori funtzionamendu eskaz baten ondorioa, baino ez da bestelako arrazoi baten egiteko elementua, ez? Eta gero, galetu beharko nioke, zurine planetatu du moduan, zer da gertatzen nahi dana. Eta gainera, urte desentetsuko abia puntua jarri izan dute baitere, egoera txartzen joan izan dela egiteko kokapena, eta nik uste dut hor badagoela oso sakoneko problematika bat horrekiko. Eta gero, batez ere, eta langile publikoak eta zer motako langile funtzio betetzen dutenen testu inguran, klaro, suhiltzailea dira. Eta azkenean, bereien lana egin ezin izateak ekartzen duena da jendarteren, beraz, gure noiteko arreta edo dalakoaren noiteko jeitxira bat, kalidadean, egoeratan, arriskuetan eta barrak. Emergentzia klimatiko baten aurrean gauden momentu gainean, ez? Eta txertan juste patzan joan hori, ez, da hori, ez, uda baten testu inguran, zintzen ikusi dugun adibidez, ez, gradu igoerek, sasuteak eta bar gainera mon izan direla, ez, orduen, gauza hauen ikuste do, serio hartu behar direla urgentziez eta benetan denbora lusatzeak ez dut uste inori laguntzen dionik eta uste dut suhiltzaileak zentzu horretan badabiltzatela pausoak emoten, dagokiona alarma eta urgentzia emon eta horrekiko noiteko soluzio komun bat topatzea aldera, beraz. Nik uste dut interpretatu behar zaiona da dagokionari eta erantzunak arditzala. Bai, eta erakusten du ez, suhiltzailetik haratago ez, zerbitzu publikoen kontrako jarrera hori ez, ikusitu hauek, baina oin dela gutxi ere ambulantziako langileak egon ziren protestetan, Osakidetzako garbitzaileak ere ez, egon dira protestan ez, eta ikusten da, hortze dagoela eredu. Berriz ere, zer beti esaten dugu eredu sozioekonomikoa mahai gainean, eta alegia, zein da apustua, ez? Adibidez, ambulantzien kasuan apustua privatizatzea, mediku eta erizainen kasuan da, medikuak kentzea, adibidez, ambulatorio batzuetatik, eta hemen ikusten duguna da, inbertzioak bera egitea. Ez lehenu ateratzen zen, jartzen aritzareten bideoan, suhiltzaileen kamioi bat, eta pankarda bat jartzen zuten, eta 20 urteko kamioia. Nik ez dut ulertzen oso ondo, baina uste 20 urteko, nire daukat 20 urteko kotxe bat, baina nik kotxeak hartzen dit Gasteiztik Bilbora, edo saiatzen nahi sikiera Gasteiztik Bilbora ekartzen autobus hartzen dualako, ez, baina horrelako behikulo bat benetan, nik uste izan behar dela ona eta aktualizatuta justuki lanabesa dalako lana aurrera atatzeko, ez, beraz, nik uste ere oso eskertzekoa dela, ez, suhiltzaileak bere gain hartzea ere borroka hori, zen ez justuki ez dira bere lan baldintze ekonomikoengatik, baizik eta bere lan baldintze duinengatik eta ematen duten zerbitzua batek, orduan ere eskertzekoa da egiten ari diren borroka, eta nik uste dut ere gizartearen implikazioa eta elkartatzuna ezinbestekoa dela kasuntan edo zerbitzu publikoen defentsa oro har, ez? Zurinek aipatu denaren hildotik iruditzen zaiten interesgarria dela
berei plantatu duten borrokaen horieteko, ez dakit, norabidea baitere, eztabaida sozial publikoan baitere uste laguntzen duela. Ze askotan eztabaida antzuetan erortzen gara, ez? Eta langile publikoak, grebak edo horrelako eskubideen planoetan borroka plantamendu bat egiten dutenean, jendartearen zati bategaitik esan dezagun, nahiko privilegiatu moduan kontxiatzen ditugun pertsona dira, eta orduen dabiltzatela gehiago lortu nahiean, eta eta neurri batzutan badago, baina ulertzen zait. Eztabaida oso antzuan erortzeko arriskua daukogu jendarte moduan, ez? Eta uste dut, justo borrokaren eta aldarrikapenen hoeteko norabide honek uste dut laguntzen digula baitere eztabaida dagokioneran kokatzeko. Langileak, behin eskubide guztiak izateko eskubidea daukatela beraz soldata duin eta barrak, eta ez badukate hori bermatzeko eskubidea berglukete eta borrokatzeko eskubidea, baina aldi berean baitere funtzio publikoa betetzen dituzten pertsonak, langileek, ze babes sozial, politiko, instituzional eukin beharko lukete berien lana alik eta modudiko berena egin ahal izateko, ez? Eta kasu honetan badirudina da zuhiltzaileek ez daukatela baliabide guzti horiek bermatua. Orduen, funtzio publikoa, politika publikoak eta babes publikoaren inguruko eztabaidan ikusten zabaltzen dutela desentetxu eta uste dut interesgarria dela, jake bizi duten, ez? Eztabaida plan horretan baitere kokatzea, ez? Bai, azkenean bestelako aldarri batzuk ikusi ditugu, ez? Ez dela kapiaren edo soldata igoeraren hori, baizik eta baliabide gabezi hori, azkenean horrela ikusten da, ez? Zerbitzu publikoen murrizketa, pribatizaziorako joera, baina horri behin alde batera utzita, beste gai bati helduko diogu, izan ere lehen egon gara hitz egiten, ez? Hizkuntza legearen inguruan, aipatu duzu zuek nola euskalduna izatearen, hori bultu dezakeela, baina orain, desgaitasun bat duten hainbat pertsonak, salatu dute badibidez, Araba Bizkaia eta Gipuzkoako hezkuntza lege proiektuan ikusezinak direla. Orain bideotxo bat ikusiko dugu eta jarraian helduko diegu gaiari. Lehen hitz egin du euskalduntzeari buruz, lehen B2 maila bukatu behar zela batzilergoan, oin C1 maila lortu nahi dela, orain ez dela inklusiboa hezkuntza lege hau, ez dakit nondik edo begiratu, gabezi asko ditu legeak, ez da? Izugarrizko lege baten atarian gaude, ez da gaina ez da edozein legean, ikuste legislaturan egongo den legerik importantena, bide batez ez dakit nik aterako dan, edo ez, lehen ibon esaten zuen ez, horren urtean hauteskundeak izango ditugu Eusko Jaurlaritzarenak, eta legea oraindik egiten dabiltza, berez gerta daiteke edo jun gaitezke eszenatoki batera, zeinetan legea bertan bera geratzen dela eta berriz hasi behar dan prozesua, ez? Noren porrota den hori eztabaidatu beharko dugu, ez? Gobernuaren porrota den, alderdi guztien porrota den, gizartearen porrota den, hori ikusiko dugu. Baina gaiari helduta, egia da, mai gainean ipintzen den kritika oso zilegizkoa da, eta berriz ere, zuhiltzaileen kasuen bixalaxe, berriz ere kolektiboak, berriz ere gizarte zibila esan behar du, zein dan arazoa, eta konponbideak mai gainean ipini behar ditu, ez? Hemen agertzen dena da, arazo bat dago, dibertsidadearen inguruko planteamendua murrizta etzailea da, ez dakar aukera guztiontzako, eta orduan hauek dira planteatzen ditugun neurriak, ez? Material didaktikoa egon behar da ondo pertsona hauentzako, diru laguntzak jaso behar dira, niretzako oso logikoak diren neurri batzuk, eta galdera da, zergatik hori ez zegoen xiriborroan, nori ahaztu egin zaio, eta hori justuki da
ikusgarriak egiten dituena, ez? Baina niretzako oso preokupantia da, ez? Lege bat egiten denean, eta hau azaldu behar da, ez? Lege bat egiten denean, normalean gobernuak bere xiriborroa mahai gainean planteatzen du, Eusko Legebiltzarrean aurkezten du, eta orduan sortzen da prozesu bat, zeinetan bai gobernua eta bai oposizioko alderdiak aukera dakate gonbidatzeko legebiltzarrera hainbat kolektibo eta eragilei bere ekarpenak jasotzeko. Prozesu hoia pasa da, eta aldaketak ez dira egon. Alegia, proposamen hauek ja mahai gainean jarri ziren modu formalean instituzionalki, eta ez dira gehitu. Dakagun ziriborro bigarren ontara, ez? Orduan, zergatik ez diran gehitu eta zergatik ez zeuden hasieratik da gobernuak erantzun behar duen galderei eta hirugarrenik sartuko ditu. Edo oraindikan lehen mailako eta bigarren mailako ikasleak egongo dira, zen hau egiten duna da justuki hori, ez? Euskara bezala ez, lehen mailako eta bigarren mailako ikasleak, eta nik uste berriz ere ez, eskola izan behar dela demokratizatzeko eremu bat, ez? Eta zuk ez dakit, ez? Sindrome daun izaten badezu, zergatik egon behar zu eskatzen, zuk behar dituzun, zuretzako ohikoak diren kontuak, zuk eskatu behar, ez? Nik uste eskolak eman behar dizula. Nire ados nago, eta ganera egia da, batetik irudikatzen duena da, legedi edo afera guzti honek daukan garrantzia, daukan dimentsioa, zenbateko eragin maila eukin dezakeen, eta zenbat jenderi, eragiten dutzen, eta herri gisa baitere zelako garrantzia duen, eta bigarren daukan noiteko arista guzti hauek daukaten konplexutasuna, eta horri baitere erantzun beharra, porque hor daukontu, dauden elementu guzti hauek erantzun behar dion, noiteko legedi bateratu baten bila jo beharko niateke, hori izan beharko niateke guran bizino, eta baldin eta horrelakoak ez badaude, orduan hankamotz geratzen da. Eta hori da, pretensio moduan, inkluso jendarte moduan, ustot jarri behar dioguna, tentsio moduan, eztabaida guzti honi. Bigarrenik, egia da baitere, horrelako beharrak eta horrelako problematikak izan dituztenak, sarri beste garai batzuetan baitere sindikatuek edo irakasleak batez ere, bizi izan dutelako gela barruetan, horrelako beharrak eta behar hoiei ezin erantzun, murrizketen ondorioz, eta egon dirizen bestelako galera batzuen ondorioz, pasalaketa baitere egon izan da, baina egia da ez zaiola ez erantzun, eta horrelako kolektibo baitere egin zen dutenean baitere momentu zoran arte behintzat ez dago erantzun bat, Sindikatuak ere bazuten. Bai, horretik, Sindikatuekin babesarekin datoz. Bai, esan nahi nuen esan sindikatuen noeteko aldarrikepen barruan baitere egon izan dela, Gela barruan dauden behar izan guztiei kubritzeko, behar direla refortzu gehiago, pertsonal gehiago, eta baliabide gehiago, besteak beste horrelako egoerak bere, ez dirilako bereizketa bat emoten dalako, eta ez dirilako behar beste asetzeko moduan egongo ez. Eta orden, nik uste dut horre maila batean bebai, adierazten duena da, eske gure jendartearen noiteko isla izan beharko litzateken legedi baten aurrean gaude. Nik helduko da momentu igual beste egun baten hitz egiten honi buruz, baina nik neurri baten preokupazio puntu bat badaukat ez dakidalako benetan duen garrantziaz jabetzen bagaren eta horren inguruan hartzen ari diogun dagokion pultxo. Zau ez da alderdien, kontuz, alderdi badaukate paper oso garrantzitsu bat, instituzio badaukate oso paper garrantzitsu bat, sindikatu badaukate oso paper garrantzitsu bat, sektore zaurgarriak edo bestelako sektore antolatu batzu daukate paper garrantzitsu bat, baina benetan, hezkuntza legediak erantzun beharko lioken gaur egun gure jendarte hobetzeko eta justuago bat eta berdinzalego baten norabidean emon beharko lukeen tresna bat. Eta seguramente tresna horrek ez du guztia asetuko, baina horrek lagundu beharko luke. Ez dakit, inkluso horren logikan gauden. Horren ondorioz, eta bukatzen dut, horren ondorioz horregatik buritzen jazte oso, ez dakit izan esan, porque zuk orain apuntatu duzun, eta nik horrela induzut, eta ados nagoelako, ez dakit zen baita arte baitere, zelako, ez dakit esan dekalifikatu, harinkeri posible baten aurrean aurki gaitezken, kontu asumitzen ari garelako, ein handi batean, jakin badakigulako, testu inguru politikoek edo elektoralek har dezaketen, noeteko norberaren behar izanek, gailen daitezkelako, horrelako hain garrantzitsua den ebazpen baten aurrean. Eta horre maila batean jartzen gaitu... Puntu bat, bakit buketzen ari dela. Guzti zabaz planteatzen ari xarenekin, baina pixkat bueltatzen gaiara, alegia. Honeta, zuk esan duzun etzak oso klabea den gauza bat, baina nik egituko nioke edo erpin bat ipiniko nuke, zuk esan duzu askotan, ez geha llegatzen, berizitasun dituzten pertsonei murrizketak egon direlako,
eta egia dala, baina nik gehituko nuke, ere gure irakurketa biziki kapasitista dalako, ez? Lege hau pentsatzen dugulako gorputz batzuentzako, pertsona batzuentzako, ez? Idealak direnaz, Euskaldun ideala, gorputz ideala, eta nik uste ere hori aldatu behar dela, dugula ez bakarrikan lege honetan baizik eta oro har lego guztietan, ez? Ume bat aulkian egoten bada, edo sindrome de Downa badaka, edo ez badutzunten, ez da arraroa, ez da ez gaia ume bat, ez? Eta honekin lan egin behar dugu, eta honekin egin behar dugu politika publikoa, gure sindikalgintza, gure borroka, ez? Gorputz guztiak balio bat dakate, eta gorputz guztiak hortxe daude, ez? Eta niretzako hori importantia da, ez murrizketa bakarrikan, baizik eta ikuspegi global hori. Azken horrekin amaiera eman behar diogu gaurko solasaldiari, eskerrik asko Zuriñe Rodríguez eta Ibon Beñika gurekin izateagatik, eta orain tarte bat eta jarraian itzuliko gara eguneko albisteekin Irati Jartzaren eskutik.